Gaiari heldu baino lehen, gauzatxo bat azpimarratu nahiko nuke. Gaur jakin izan dugula, momentu honetan Nafarroan, 586 pertsona gutxiago dagoela langabezian, eta segurantza sozialera afiliatu diren pertsonak azken hilabetean 2,105 gehiago izan direla. Bitartean, estatu mailan langabezia gorantz doa. Eta hori aipatzen dut, baita ere, nolabait, harreman zertxobait baduelako ikuitzen ari garen gaiarekin. Egoeraren garrabetasuna edo sakontasuna, larritasuna konpartitzen dugu. Badakigu etxe kaleratzeak zer nolako arazoak sortzen dituzten, badakigu baita ere suizidioa osasun publiko arazo sakon eta haundi bat dela, eta noski zaunkortasuna, vulnerabilitatea, gizakion ezaugarririk nagusiena dela. Baina gaiari helduz, argi eta garbi esan nahi dut, hainbat eta hainbat egoera gertatzen dela pertsona baten, eta edo familia baten, edo komunitate baten bizitzan, antzeko emaitzak sortzen dituztenak. Ez dakit, adibidez, zure bikotekidea hiltzen denean, edo zure senarra, edo emaztea, edo semea, edo alaba, batez ere seme edo alaba hiltzen direnean. Hainbat aldiz esan dut, hizkuntza guztiek daukate aita edo ama galdu duten pertsonentzat izen konkretu bat. Baina seme edo alaba bat galdu dutenentzat ez dago olako hitzik. Mina oinazea agian hain handia delako. Denok badakigu, ez? Umezurt geratu da, alargun geratu da, baina nola esaten dugu, nola deitzen diogu seme edo alaba bat galdu duen ama bati. Beraz, eriotz bat, suizidioaz gertatutako eriotz bat, lana galtzen denean, batez ere, adin batetik aurrera galtzen denean lan hori, eritasun grabe bat diagnostikatzen denean, edo eraso laboral edo eskolan ematen den eraso arazo bat. Guzti horiek ematen dituzte antzeko emaitzak. Eta noski, nire ustez, ezina da, ezinezkoa da, eraginkorra ez delako, egoera bakoitzarentzat eta egoera konkretu bakoitzean dagoen pertsona bakoitzarentzat tresna espezifikoak habilitatzea edo martxan jartzea. Eta gainera, olako egoeratan dauden pertsonek, egoera psikologiko, sozial, ekonomiko, familiar asko konpartitzen dituzte. Bestalde, mozio irakurri dudanean, noski, zertxo batez uhartu naiz. Momentu honetan, Nafarroko gobernuak baditu hainbat eta hainbat tresna, hainbat eta hainbat zerbitzu egoera hauetara dedikatzen direnak, bai osasun arloan, baita ere tartekaritza zerbitzu bat badago hor. Ahí está el servicio de mediación, de vivienda del gobierno de Navarra, cuyo objetivo es atender, orientar y asesorar a las personas físicas en situación objetiva de insolvencia sobrevenida o en riesgo de insolvencia por dificultades económicas imprevisibles que les impidan afrontar las obligaciones de pago contraídas. Beraz, alde batetik, argi eta garbi esan behar dut, egoera pertsonal asko daudela, guztiak diferenteak, naiz eta oinarrian faktore berdin edo berdintxu xamar asko izan, eta pertsona hauen erantzuna noski diferentea izaten da, segun eta ze faktorek hartzen duten parte euren egoera pertsonalean. Zer nolako resilientzia daukaten, zer nolako laguntza familiarrak, lagunen laguntzak, erakundeen laguntzak, laguntza instituzionalak, laguntza ekonomikoak, eta bar, eta bar. Eta beraz, noski, hau ere argi eta garbi esan nahi dut, ados gaude, bultzatu behar ditugu bai osasun arloan, bai osasun mentalaren arloan, bai zerbitzu sozialen arloan, ahalik eta guztiena, sorospena, atentzioa, pertsona hauentzat, integrala,
egokia eta baita ere preventiboa izan dadin. Horrexegatik, helburu hoiekin bat gaudelako, baina jadanik lan hori nolabait garatzen ari delako, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko.